Baloratzen ditudan bi ezaugarriak bizitzako arlo guztietan, baina politikan ere. Bata, aitzindari izatea. Besteek ikusi eta ibili ez dituzten bideetatik abiatzea, arriskuak onartuz, baina beti aurrera eginez. Bestea, zabala izatea. Ezberdin pentsatzen dutenekin elkartzea eta gero eta gehiago izan, orduan eta hobeto egingo ditugulako, eta hori jakitea. Eta biz ezaugarri horiek dira Eusko Alkartasunaren gandik gehien baloratzen ditudanak nik ere. Aitzindaria izaten, Garaikoetxea lehendakariaren ibilbidea dugu. Ez dizuet nik, zuei azalduko bere balioa, ezta? Aitzindaria eta ausarta, bere printzipio jarraitzeagatik, sinesten zuena defendatzeagatik, lehendakaria kargua utzi behar. Nik hori guztia orain aitortu eta omentu nahi dut. Eta nahi dut txalo handiak ere berari.